31. ipuina. Aita eta seme gaiztoa. Guraso batek zeukan seme oker eta gaizki hasi bat. Zeinek ematen zizkion nahigabe handiak eta negar eragin oizion txitzarri. Aldi askotan gelditzen zen gauez kanpoan. Egiten bazion agiraka lagatzen zuen gogorragoak erantzun da, eta ezin bururik egin zuen berarekin. Seme gaizto honengatik, morroi eta mirabeek ere, eraman ohi zituzten atsekabe asko. Horiei esan zien etxeko jaunak ipuin hau. Nekazari batek zeukan idizko gazte, mardo eta ezi gabea. Ezi zedin uztartu zuen idi ekandu batekin. Sekusanean, diskoak lepoa uztarpean gatibu, eta ezin jaso zuela burua nahi bezala, indarka eta ostikoka mankatzen zuen idi uztarrian geldi zegoena. Nekazariak, bien jabeak akuila harturik, ematen zizkion galantak, idizko izu eta ezi gabeari, ziotzala.